Arratsaldeon eta ongi etorriak gerturatu zaretenak eta streamingen bidez ere saio hau ikusten ari direnak. Gaurko ariketa Bilduren barne demokrazian sakontzeko espazio bada eta Europako Parlamenturako zerrendaburua hautatzeko prozesuaren baitan ere oinarriari eskaini nahi diogun gogoeta gune bada. Dakizuen moduan, nirekin dauden bi hautagai hauek dira Europako hauteskundetarako zerrendaburu bezala aurkeztu direnak, Josu Juaristi Abaunz eta Lorena López de la Calle Aristi, arratsaldeon. Eta gehiago luzatu gabe bi hautagaien aurkezpen txiki bat egingo dut, eta gero noski zuek izango dezut aukera zuen burua ere aurkezteko. Josu Juaristi Bilduko eurodiputatua izan da, azken legealdian dakizuen bezala, 2014ko ekainetik 2018ko otsaila bitarte, kazetaria ikasketaz eta ofizioz hainbat edabidetan lan egin du, baina egin eta garan eman du ia bere ibilbide osoa, eta gara egunkariaren barruan hainbat ardura izan ditu, nazioarteko saileko arduraduna, erredaktore burua eta zuzendaria ere izan da. Lorena López de la Calle, interprete lanetan aritu da 25 urteetan zehar, Europako Batasuneko eta Nazio Batuen sistemaren barruan, irakasle bezala ere aritu da hainbatetan, eta Ale Europako alderdiko presidente ordea da, eta bere ibilbide politikoan hainbat ardura izan ditu. Besteak beste, Arabako Foruko Aldundiko kultura, kirol eta euskara diputatua izandakoa da. Oraintxe izango dezut aukera zuek ere zuen aurkezpena egiteko eta zuen ibilbidearen inguruan datu gehiago emateko, baina lehenengo saioaren inguruko azalpen batzuk eman nahiko nituzke metodologiaren inguruan. Hizkuntzaren erabilerari dagokionez euskeraz egingo dugu saio osoa, baina noski hautagaiek ere aukera daukezute nahi badezue bi hizkuntzak erabiltzeko askatasunez eta galderen txandan ere noski bi hizkuntzak ere erabili daitezke galderak idatziz egiterako orduan. Galderak idatziz aipatzen dut, banatu zaizkizue txartel batzuk, saioa antolatzeko eta pixkat galderako beto jasotzeko, eskertuko genizueke idatziz egitea, banatu diren txartel horietan, eta esan bezala nahi dezuten hizkuntzan. Metodologiari dagokionez, hasteko hautagai bakoitzak 3 minutu izango dezute zuen burua aurkezteko eta zuen hautagaitza aurkezteko, eta ondoren 3 bloke tematiko egingo ditugu. Lehenengoan Bilduren posizioa Europan eta Bilduren harremanak aztertuko ditugu. Bigarren bloke batean gatazkaren konponbidearen inguruan hitz egingo dugu Europako ikuspegitik, eta 3. blokean errai sozialaren inguruan hitz egingo dugu. Bloke bakoitzak 15 minutuko iraupena izango du eta bakoitzak 2 txanda aukiko dituzue bloke bakoitzeko erantzunei galderei erantzun emateko. Eta amaieran esan bezala galderen tartea irekiko dugu. Txartelak jasoko dira, nire kide txartelak jasoko dituzte, saioaren amaieran, eta bukaeran galdera horiek erantzuteko aukera ere izango dezute. Eta gehiago luzatu gabe, Josu, zuri emango dizutitza zure aurkezpena egiteko eta nahi dezuna aipatzeko. Arratsaldeon danoi, eta eskerrik asko etortzeatik, azken atzaldeko 7 profesional jarriko naiz eta streaming bidez jarraitzen nahi dienei ere arratsaldeon, eta interesgarria egiten zaizuen, Olaiak esan duen bezala Josu Juaristi naiz, askotiarra, kazetaria, bokazioz eta ofizioz, eta nahi beti interesatu izan zait asko nazioarteko politika, mundua orokorrean behar bada, aita jubilatua dago, baina mekanikoa zan, makina herramientan urtean 8-7 bete pasatzen zituen etxetik kanpo mundu osoan zehar, Australiago, Afrikan, Brasil, Argentina, Europa osoan, Siberian, Txinan leko askotan. Eta bueltan nigo goratzen ez, egiten zuen 2-3 hilabete kanpoan, eta bueltan beti hartzen zuen periodikoren bat, eta historia pila bat, eta nik degoratu egiten dituen, eta horrek suposatzet interesa piztoko zidala, eta gero, Olaiak esan duen bezala, bai eginen eta bai garan
saiatu nintzen segituan hor nazioartean txoko bat aurkitzen eta bilatzen, eta hasi nintzen baita Europar integrazioari buruz prestatzen. Egin dituen graduondoko batzuk, hitzaldiak, mintegiak, ikastaroak, ahal nuen guztia, eta, esan dezaket gauza batek besteak jarri zula, eta azkenean, azkeneko 4 urte eta piko hauetan baula nabil. Bruselara bueltaka, gora eta bera, eta egia zan guztua, ore bat dalako, EH Bildu hor Europan ordezkatzeko aukera dukitzea bertako lantaldearekin batera. Eta gero, beste kontu bada, Europan zertarako gauden, gu zer gean, EH Bildu bea zer dan, eta zer dan pixka bat bere funtzioa eta bere lana, ez? Eta nik oso garbi daukat, gu ez gehala, EH Bildu ez dala ohiko alderdi mugimendu edo koalizio bat. Guk bete behar zehatz bat daukagu, misioa nahi baldin badezue. Egia da Europako Parlamentuan gauza interesgarri asko gertatzen direla, gauza interesgarri hoietako askotan eta askotan guk parte hartzen dugu, gehiagitxo akaso, behar bada, gauza askotan sartzen garelako, gauza interesgarri askota azkenean aukerak eta egin ezin da ibiltzen garelako, baina egia da gure bete beharra benetan eta EH Bildurrena nik ulertzen dudan moduan dala herri hau independentziara eramatea. Eta horrek eskatzen du baita guk nazioartean, orokorrean eta Europan baita, Europako Parlamentuan kasu honetan, helburu nagusi eta lehentasun nagusi horri begirako lana egin behar dugula. Euskal Herriaren ezagutza, Euskal Herriaren aitortza nazioartean eta beraz baita Europan ere bultzatzea. Nik oso garbi daukat EH Bilduren lehentasunei eta helburuei erantzun behar diela Europako taldeak ere. Gu ez gara ente isolatu bat, gure lana osagarria da. Euskal Herria Bildu markatzen dituen lehentasunei eta helburuei erantzun behar diegu. Eta kanpoan eta Europan bereziki nik oso garbi daukat aipatu dudana. Guk Euskal Herriaren ezagutza eta aitortza bultzatu behar dugu, eta prozesu independentista elikatu baita eta Europako perspektiba bat eman, ez? Hori oso importantea da. Gero egia da eta biztan da gatazkaren konponbidean oraindik gauza oso importantea ditugula egiteko presoen kontua bereziki, eta horri heldu behar diogu. Urte hauetan harreman sarea estutu egin dugu, indartu egin dugu, jende gehiago ezagutzen dugu eta jende gehiago ezagutzen gaitu, eta nik uste horrek ate berriak irekitzen dizkigula, ate berria jotzeko aukera ematen digula, eta lan horrekin jarraitzeko erabaki eta aurkeztea baita berriro. Bale, mila esker Josu, eta orain Lorena zure txanda da, 3 minutu dituzu zure burua aurkezteko. Arratsaldeon Josu eta Olaia, eta gaur ona, eskizdakin non handik dabil kamara bai, agur eta, eskerrak ere, ona gerturatu ez duten guztioi, agur berezia ere streaming bidez Euskal Herrian eta baita Euskal Herritik kanpo saio hau ikusi duzuen hoi. Eskerrik asko zuri, Josu, martxora arte egin duzun lanagatik. Eta nola ez, eskerrak kanpainan zehar itzegin dudan lagun eta kide guztiei. Batzuk abala eman diazue, beste batzuk boska emango diazue, eta beste batzuk ez bata ez bestea. Bilkideak izena eta nortasun politiko anitzak dituzue, eta hain zuzen ere, aberastasun hori da nire taldeak Europan ordezkatu nahi duena. Mila esker guztioi. Euskal Herria Bildu indartzen eta errotzen da honelako ekimenengatik. Beraz, zorionak ere Euskal Herria Bilduri. Hemen gaude eztabaidatzeko nola baliatu ditzakegun Europak eskaintzen dituen aukera guztiak. Eskerretik eta independentismotik. Aukerak egon badaude, eta aukera guzti horiek Euskal Herriarentzat aprobetxatu behar ditugu. Gero eta gizarte injustuago, patriarkalagoan bizitzera kondenatzen gaitu politika neoliberalak.
ultraeskuina indartzen eta berpizten ari da Europako hainbat lekutan. Bestetik, herrien erabakitze eskubidea gogorrago ukatzen dute estatuek. Hurrengo urteak erabakigarriak izango dira Europa eraiki edo erausteko. Espainiatarrak ez gara, eta beraz, zuzenean Europara joan behar gara Espainiar estatutuak ukatzen digunaren bila. Espainiar estatua estatu fascista dela erakusten jarraituko dugu. Giza eskubideak behingoz bete ditzan exegituko dugu bertan. Feminismotik abiatuta, eta bai gurea, baina baita beste guztien ingurumena defendatuko ditugu. 20 urtez, Europar Parlamentuko itzulpen kabinetan bildu ditudan esperientzia politikoak zein profesionalak gauza asko erakutsi dizkidate. Hain zuzen ere, pertsona bakar batek ezin duela nahi lituzken zeregin guztiak bere gain hartu. Ekimen politikoa eta komunikaziorako gaitasun izateaz gain, oinarrizkoa da lantaldeak lideratzeko, ahalmena edukitzea eta lankideak ahalduntzea. Horretan, sinesten dut eta prest nago aurrera eramateko. Hemendik ere, Euskal Herrirako aukerak aprobetxatzeko oso garrantzitsua da, ahalik eta jende, herri eta erakundeekin harreman sendoak izatea. Espainiak zein Frantziak txokoratu eta isolatu nahi gaituzte, gure aldarriak isilduz, aurkakoa egin dezagun, ireki gaitezen Europara eta ahalik eta modu zabalean gainera. Gure nazio burujabetasuna aitortu izateko sarea ehundu dezagun. Horren dakarren guztiarekin. Hau izango da, gakoa, Europako Parlamentuko gure taldearen helburuetan. Eskerrik asko. Oso ondo, mila esker Lorena, zure aurkezpenagatik. Eta orain ja, lehenengo blokean sartuko gara. Lehen esan bezala, lehenengo blokean Euskal Herriak herri gisa Europan izan beharreko posizioa zarituko gara. Eta bi galdera edo bi gai jarriko ditut mai gainean, lehenengo aipatuko dizuet, txanda bat edukiko dezute eta gero bigarren galdera. Lehenik eta behin, Euskal Herritik Europara zein bide egin beharko genuken zehazteko eskatuko dizuet, Euskal Herriko eragile sozial zein politikoekin izan beharreko harremanaz, Euskal Herria osatzen duten lurralden arteko lankidetza eta Europako erakundeek horrela lagun dezaketen osatzea. Zer iritzi daukezue honen inguruan, lehenengo txanda Lorenarena izango da, eta gero Josu. Mesedez, 2 minutu, 3 minutu, badakizue denboraz nola gabiltza. Bai, eskerrik asko. Agian, hizkuntzaz hasiko naiz mintzatzen. Guretzat, euskara eta euskal kultura lehenengo lerrotan izango da, eta jarraituko dugu ahalegin guztiak egiten ofizialtasunerantz joateko. Bigarren kontu bat da, orokorrean nola kokatzen dugu eure burua bai Euskal Herrian, bai Europan, bai? Eta lelo bezala, eta uste dut oinarrizko leloa orain eztabaida honen jarraian izango da, mezu nagusia, adi eta mobilizatuta egoteko. Adi eta mobilizazioa. Hau da, lortu behar duguna. Nola egin? Txipa aldatu behar dugu. Normalean, Europatik datorrena dena eta guk hemen ari gara itxaroten zer egingo edo zer esango ditugun ala ez. Uste dut dena egin behar da oinarritik gorantz. Y me voy a explicar. Yo creo que el chip lo tenemos que cambiar porque, y de hecho, ahora para preparar este debate así he hecho, ¿no? He ido donde diferentes eraguillés, gente, sectores, para preguntarles directamente, a ver, ¿cuáles son vuestras preocupaciones? Y lo divertido era que me decían, ya, pero es que nosotros no sabemos cómo va esto de Europa, ¿no? Entonces yo decía, no, si es que precisamente no importa, para eso está el Parlamento Europeo y para eso está la eurodiputada o el eurodiputado. Lo que yo quiero saber es qué es lo que preocupa. Y esa es la función principal, ir a la fuente, saber exactamente cuáles son las preocupaciones de este país y trabajar con ellos y luego buscar el encaje en Europa, porque es una cuestión, la europea, de ida y vuelta. Por eso digo que hay que cambiar de chip.
Yo no sé si ahora podemos hablar de la otra parte, de la vuelta o cómo va esto. Nos preguntas luego otra vez, pero bueno, para mí ese es un papel fundamental. Luego hablaremos entonces de lo que se puede hacer en el Parlamento Europeo, que se puede hacer mucho, que es una casa, como decía Josu, muy grande, con muchísimas actividades, pero bueno, yo creo que con un buen equipo y con esfuerzo se puede llegar a mucho. Y sobre todo otra cosa que quiero que quede bien clara desde el principio es que al Parlamento Europeo vamos mugarik gabe. Osea, zazpi herrialdetarako lan egitera goaz Europara. Para nosotros los 7 son uno. Y entonces, hegoalde edo iparralde da lo mismo. Vamos a luchar por los mismos derechos de todos allá donde están. Y cuando digo que iremos a las fuentes, también iremos a Iparralde para conocer de cerca lo que allá nos tengan que decir. Yo tengo muchos ejemplos de lo que ya estamos haciendo. Y uno de ellos precisamente está relacionado con Mikel Otero, que antes lo he visto por aquí. Porque gracias precisamente a lo que nos viene de Europa, a la Agencia de Protección del Medio Ambiente, se ha podido destapar en el Parlamento Europeo ese fraude que ha cometido el Gobierno vasco a la hora de hacer los cálculos de las mediciones de aire. Los hacían de una manera equivocada. Bueno, pues eso es lo que nos puede traer Europa. Nosotros lo que tenemos que pedir desde aquí es el cumplimiento de las directivas y luego veremos qué estructura quisiéramos para Europa. Yo de los tiempos, si no te veo que me paras, yo sigo, ¿eh? Vale. Vale, Josu orain zure txanda, esan bezala Euskal Herritik Europara. Vale, norabide horretan nik lehenengo eta behin azalduko dut pizka bat egin dugun lana, ez? Norabide horretan lan talde lan ikaragarria egin delako eta horrek erakusten duelako baita eragile sozial eta ekonomiko eta politikoekin izan dugun harremana, ez? Urte hauetan 300 bisitaritik gora igo dira Euskal Herritik Europako Parlamentura, ia esparru guztietan, nik beti izate dau Europako Parlamentua borroka gune bat dala eta baita nazioarteko harreman gune bat. Bai guretzat eta bai bisitari izan ditugun ontzat, ez? Eta bisitari hoiek guztiek, aktivistek, EH Bilduko kideek, plataformatako laguna, jende asko igo da eta guztiek eduki dute aukera ez bakarrik beraien aldarrikapenak adierazteko, baizik eta gero guk antolatutako hitzaldietan parte hartzeko eta bilerak edukitzeko. Eta azkenean, harreman sare oso potente bat irekitzeko eta saretzeko eta sendotzeko, ez? Hor, zerrendatxo txiki bat aipatzearren izan ditugun bisitariak eta lotu ditugun bisitataldeak ikusteko, hor egon da gure esku dago, TTIP-aren aurkako plataforma, etxerateko lagunak, Kabakasen zenideak eta abokatuak, Odei Giluzen zenideak, Altsasuko gazten zenideak eta abokatua, Saharauai herriaren ordezkariak, pertsona migratzaile eta refusiatuen aldeko aktivistak eta plataforma, martxoaren 8 bueltan etorri dan jende dana, martxoak 3koak, ekonomia eraldatzailea, frakina ez, garoña ez, bakebidea, energia berriztagarrien aldeko plataformak, eta gero esan dudan bezala, EH Bilduko kide asko eta zerrenda laburtua da, ez? Galderaren beste puntuari erantzuteko Euskal Herria osatzen duten lurralden arteko lankidetzaz ari baldin bagara, jakina mugaz gaindiko elkarlanaz ari gara eta hor egindako lana ere pizka bat erreflejatu nahi nun. Ez gu garapen erregionaleko batzorde aukeratu baldin bagenun Europako Parlamentuan zan hain justu lan hori egiteko, ez? Mugaz gaindiko elkarlanari gure alegina eta denbora eskaintzeko, eta hor, guen GLen oso nabarmen erreferentzia izan gara arlo horretan, batzordean egin dugun lanagatik, baino baita batzordetik kanpo ere, regioen batzordean, edo Han Sander, Europar diputatu batek, hasieratik Europako Parlamentoan gure laguntzarekin sortu zuen mugaz gaindiko elkarlanari lotutako lantalde zabal bat, talde guztietako diputatuekin. Nik uste hor, esparru horretan lan asko dugula egiteko, orain ari gara beste esperientziak jasotzen, Europan beste esperientzia batzu daudelako eta interesgarriak direlako, egun hauetako kontua da, Alsazian ari direla esperimentu antzeko bat egiten, ikusiko dugu noraino iristen diren, baina interesgarria da eta ondo dago jakitea ze beste esperientzi dauden, ez?
horren guztiaren mapa zehatz bat egin behar dugu, eta Ipar Euskal Herriko gurekideekin batera koordinatuz egin behar dugu. Jakina hor bilerak egin dira Entaia inguruan, ekimen bat egin genuen Fikoban, Mugaz Gaindiko elkarlanari buruz, Europan zehar dauden beste esperientzia batzuk ekarriz, eta testigantza zuzenak ekarriz Euskal Herrira, eta nik uste lan hori importantea dela, ez? Eta orain, EH Bairekin ari garen harremanak estutu, pixka bat ordenatu eta prozesu honen baitan ere, egia beraiekin biltzen ikusteko Europara ze elkarlan eraman behar dugun legealdi berrirako, eta oraingo fasea da pixka bat proiektuak identifikatu eta gero proposamen zehatz bat aurkeztu Euskal Herria Bilduri lan horretan jarraitzeko, ez? Oso ondo, eta orain bigarren planteamendua zen, Lorenak aipatzen zuena, ez? Europatik Euskal Herrira. Europako indar aurrerakoien eta nazio askapenaren aldeko indarrekin harremanak zehaztu, eta Euskal Herriarekin izan beharko luketen rola zehaztu. Josu, kasu honetan zu hasiko zara. Beste norabidean, Europatik behera. Berdina egingo dut, eta lehenengo eta behin, pixka bat egindako lan aipatuko dut, esan bezala, talde lan horretan, nabarmen saiatu gea, esperientziarik interesgarrienak ekartzen Europatik Euskal Herrira, eta hemen egin ditugun 8 konferentzia handi aipatuko ditut, berezik eta lehenengo estari deizak, ikasketa egunak, talde parlamentario bakoitzak dauzka 2 ikasketa egun asteak dira, baina antolatzeko aukera urtean 2, guk gurean egitea eskatu genuen eta lortu genuen, eta inoiz egon den Europar diputatu kopurik ondiena egontzan Euskal Herrian, debatean nik uste interesgarriak izan zirela, eta EH Bilduren erreferentzia ere sendotu egintzala, eta Euskal Herriaren ezagutza bera ere etorri zan jende guztiarentzat, ez? Hortaz gain, Europako hezkuntza eredu aurrerako hienei buruzko konferentzi bat antolatu genuen, fiskalitate eredu aurrerako hienei buruzko konferentzia baita, Mugaz Gaindiko esperientzia ipatu dut, Fikoban egin genuena, ezkerreko gazteen gailur txiki antzeko bat egin genuen Gernikan, eta segulako esperientzia izan zen, eta errepikatzeko modukoa, martxoak 3koekin Gasteizen antolatu genuena, gero indarkeria matxistari aurre egiteko politikei buruzkoa hemen Donostian, eta Kolonbiako bake prozesuari buruzko konferentzi bat ere antolatu genuen. Galderaren bigarren parteari erantzunez pixka bat, EH Bilduren erreferentzia Europako Parlamentuan urte hauetan sendotu egin dela esango genuke, eta ez bakarrik geure bake prozesuaren alde edo euskal preso politikoen alde egindako lanean eta ekimenetan, ez? Adibide bat jarriko dut, eskanjoaren bukaera aldera, Turkiarrak hasi ziren Afrinen sartzen, sekolako erasoa egin zuten, Europako Parlamentuan jendean oso kezkatua segun, da bakoitza hasi zen bere kontura, bere kabuz, batek gutun bat bidaltzen zion Mogheriniri, besteak Tajaniri, besteak karta bat, guk kurduekin, Bruselako kurduekin hitz egitea erabaki genuen, manifesto bat jarri genuen martxan, talde eratzaile bat, 5 talde politiko desberdinetako jendearekin bultzatu genuen, da 100 piko sinadura lortu genituen, ez? Nik uste hori izan zela adibide polit bat, guk ere, Europako Parlamentuan dugun posizioaren, ez da berdin, kasualidadea, bateraguneren sententzia atera zanean, Estrasburgorena, Arnaldo zegon Bruselan, eta 10etan atera baldimazan sententzia 12 prentsa aretoan geunden, eta 200 bat Europar diputatu genituen mailan, ez? Esan nahi duana da horrek gure posizioaren berri ere ematen duela, eta hori ez dela egun batetik bestela lortzen den zerbait, ez? Dugun posizioa, harreman sare hori, konplizidade hori urte askotako lana da, GUNGL-en bereziki, baino ez GUNGL-en bakarrik, alen jakina, baino baita beste talde batzuetan ere. Segituan bukatuko dut. Esan nahi nun, talde horrek, lan horrek, nazioartean egiten den lan horrek emaitzak ematen dituela, egun hauetan Ogadeneko jendea dator, eta hori arnaz luzeko lana egiten dalako da. Eta horrek sekulako
ekarpena ekarri dio Euskal Herria Bilduri eta hori nabarmendu nahi. Eskerrik asko, Lorena. Prozesuari buruz eta presoei buruz bigarren atalean jorratuko dugu, beraz horretaz izango naiz ere bai. Baina orain lehenengo atalean jarraituz, desde el Parlamento Europeo se pueden hacer muchísimas iniciativas, igual que en cualquier parlamento, pero lo interesante sería podernos garantizar una intervención en cada pleno de Estrasburgo. Eso se puede hacer con el primer minuto de los lunes o al acabar los debates en caso de que no tienen tiempo de palabra. Y desde luego lo que hay que aprovechar al máximo es la patente de Jon Iñárritu, o sea, las preguntas orales dirigidas tanto a la Comisión como a los Estados, en nuestro caso Estado español y Estado francés, para intentar sacar el mayor partido de lo que ya existe y exigir el cumplimiento de todas esas directivas y sentencias que van saliendo de Europa. Como ha dicho Josu, evidentemente hay muchas cosas, hay declaraciones, hay comparecencias, hay delegaciones. Las delegaciones también las tenemos que aprovechar para traer buenos ejemplos hacia casa y también para otras cosas, como por ejemplo a través de las relaciones con América Latina, Uruguay o Argentina, intentar reforzar los lazos con la diáspora, que algunos de ellos probablemente hoy nos están escuchando y por eso me dirijo a ellos. Son nuestro octavo Herrialde y lo tendremos muy presente. Pero también para otros temas, porque, por ejemplo, si vuelvo a los ejemplos que quería daros antes de lo que aquí de verdad preocupa en este momento, que lo que podemos hacer desde Europa para lo que aquí preocupa, pues una de las cosas que más preocupa a los jóvenes e incluso a los mayores, porque hay que hablar de emancipación de los jóvenes, pero de emancipación de los mayores también, a la hora de encarar la vejez, pues una de las cosas que más preocupa es la vivienda. ¿Qué tipo de vivienda, qué tipo de modelo que no dependa de la propiedad podemos propiciar? O sea, ¿qué modelos tenemos en otros lugares? Y me estoy acordando de una visita muy interesante que hicimos en Uruguay, en Montevideo, donde hay muchos proyectos de cooperativas de las que tendríamos que aprender aquí también. Baina, bueno, langabiziak gogorrago astintzen duen eremuetan enplegua sustatzeko programen beharra bultzatuko dugu. Y si hablamos de empleo y de problemas como los que tenemos ahora en los astilleros, pues intentaremos propiciar al máximo el recurso al Fondo Europeo de Adaptación a la Globalización, que es el que da apoyo a los trabajadores despedidos como consecuencias de los cambios que hay en el comercio mundial cuando las grandes empresas cierran, que es el caso del que estamos hablando. Erraustegia beste arazo larria hemen eta Euskal Herrian beste leku batzutan ere bai, beharrezkoa ez den azpiegitura da, eta bueno, ere beste eredu bat posible da ere erakusteko dugula Europa jasotzen dituen irizpideei buruz. Mugikortasuna ere bai, hemen A1 eta A8, zenbat kamioi eta kamioi gora eta bera joaten. Pues eso es contrario al modelo que nosotros estamos propiciando, que es el de consumo, de producción y consumo de cercanía, circuitos cortos, etc. Hay dos temas que preocupan mucho en nuestros territorios, y me lo han dicho ahora, es la agricultura y la pesca. Muchísimo, eso lo tenemos que seguir también desde el Parlamento Europeo, porque la PAC en el fondo se lleva mucha parte de lo que es el presupuesto comunitario y ahí tenemos que hacer lo necesario para luchar contra dos problemas fundamentales: el despoblamiento en la agricultura, en la tierra, pero también el abandono. Claro, al haber despoblamiento se abandonan las actividades agrícolas y también se abandona la pesca. ¿Por qué? Porque no hay relevo generacional. Entonces, ¿cómo atajar esos problemas desde Europa también? Yo creo que son algunos de los puntos que creo que tenemos que tratar desde Europa. Y para eso, evidentemente, las alianzas con los demás países, el trabajo de pasillo en el Parlamento Europeo, allende nuestras pertenencias ideológicas incluso, tenemos que saber llegar a establecer plataformas amplias, como ya lo hemos demostrado primero desde hace tiempo con el Friendship en el caso del proceso de paz, pero también en plataformas ahora como la que existe sobre Cataluña con eurodiputados y eurodiputadas, que lo que se hace es sumar y dar visibilidad a algo además de los grupos políticos en los que estemos trabajando. Yo creo que todas esas oportunidades están ahí y las tenemos que aprovechar. Oso ondo, orain
bigarren blokean sartuko gara, aipatu duzue dagoeneko Euskal Gatazkaren konponbidearen inguruan hitz egingo dugu, eta bloke honetan bi alor nagusi jorratzeko eskatuko dizuet, lehen bezala, lehenengo alorra, txanda eta gero bigarren alorra eta beste txanda bat. Lehenengo alorrean, Euskal Gatazkak utzitako ondorioak aztertzeko eskatuko dizuet, batez ere Euskal presoen egoera aldatzeko bidean Europako erakundeek zein EH Bilduren harreman sarek izan beharko luketen rol honen inguruan, zein den EH Bilduren papera Europan presoen gaiari konponbide bat emateko. Eta kasu honetan, Lorena, zu hasiko zara. Eskerrik asko. Presoaren alaba izanez gertutik dakit zer den kartzelan izatea, zer den bidai luze hoiek eta dena. Baina presoari buruz hitz egiten nire lehenengo aipamena izango da ere bai feminista ikuspuntutik. Porque cuando hablamos de los presos y de los derechos de los presos y de las presas, que en castellano habría que decir siempre las personas presas, yo creo que no podemos perder de vista, sobre todo hablando de derechos humanos, el tema de la igualdad de género, porque las mujeres sufren y sufrimos doblemente por estar presas y por ser mujeres. Y el maltrato que reciben en las cárceles, aunque igual reciban menos golpes, tiene unas marcas psicológicas que ahí se quedan. Y los familiares de presos, aunque, bueno, en mi caso haya sido cuando era pequeña, pero kartzela eragin handia du pertsona berberan eta familia osoan. Y en las consecuencias, pues bueno, hay que aprender a vivir con eso y sobre todo a vivir sin odio. Es realmente la lección que nos enseñó mi aitá, que la cárcel no nos infunda odio, y yo creo que muchas generaciones de gente, y aquí también hay compañeras que estuvieron en esa misma situación, hemos conseguido superar eso y ahora lo estamos demostrando en el proceso de paz, cómo nos estamos abriendo y cómo estamos con esa voluntad firme de llegar a una convivencia sana. Pero en cuanto a las cosas concretas que podemos hacer incluso ahora todas las que ha dicho Josu que ya hemos hecho y otras, además de las preguntas a la comisión, de las comparecencias, tendríamos que hacer otra vez, y ya sé que se ha hecho, pero una conferencia sobre la justicia transicional. Tenemos que pedir los fondos europeos que hay para la reconstrucción, la recuperación, para la convivencia. Todo eso existe y lo tenemos que hacer. Tenemos que hacer todas las iniciativas necesarias para desenmascarar al Estado español. Decir en Europa que la tortura existe, pero la tortura no del tiempo de Franco, que también, pero la tortura del año 2006, 2010, antes de ayer se estaba torturando. Tenemos que dar conocimiento fuera de todo lo que se hace. Y tenemos también que hacer cosas con otros compañeros, claro, de Pakistán, del Sáhara, de Kurdistán, que pasan por estas mismas cuestiones, y de paso aprovecho para alegrarme del fallo que ha habido en el Tribunal de Derechos Humanos del Consejo de Europa a favor de, digamos, diciendo que el encarcelamiento de Demirtas, el jefe del HDP, es perfectamente injusto y que deberían liberarlo. Bueno, yo creo que hablando del Consejo de Europa hay una cosa que es muy importante. El Consejo de Europa no forma parte del Parlamento Europeo, de las instituciones europeas, pero ahí está el Tribunal de Derechos Humanos. Pues yo creo que en el Parlamento Europeo debiéramos de impulsar comisiones interparlamentarias con el Consejo de Europa. Hay solo una de momento y es sobre la OTAN. Qué casualidad. Justo lo que no queremos nosotros, hablar de la guerra, ¿no? Pues yo creo que debiéramos de fomentar ese tipo de comisiones internacionales. Y luego también, claro, aprovechar Bruselas para favorecer todos los contactos internacionales y diplomáticos y trabajando en estrecha relación con las secretarías de internacional y de institucional en EH. Josu, zure txanda? Bai, bueno, lehenengo eta behin ikusten argitu behar dela, Euskal Herria Bilduk markatzen dituela Europako taldeak dituen helburuak eta lehentasunak, ez? Euskal Herria Bilduk 2014an oso garbi markatu zituen bi helburu, konponbidea eta erabakitzeko eskubidea. Eta bi helburu horiek lantzeko bideak, eta nik oso garbi esan behar den, nazioarteko
lana eta baita Europakoa ere, egia da urtearen bukaeran argazki pila bat ateratzen ditu dela, baina gure lanaren xedea ez da argazkiak ateratzea edo argazkietan azaltzea. Guk emaitzak bilatzen ditugu, gu emaitzak lortzera goaz eta emaitzak lortzen ditugu, eta hori normalean ez da argazkiak ateratzen eginez. Eta horren bereziki lan honetan eta esparru honetan, ez? Nik uste horregatik baita lortu ditugula Friotek eta Fridemol kanpainek eduki zuten atxikimendu maila kuantitatiboki eta kualitatiboki maila ikaragarria Europako Parlamentuan aurkeztu zena, eta gero Europa eta mundu osora zabaldu zena, etxeraten bizitak eta lanak ere ikuspegi horrekin eginda daude, eta horien ondorioz eta ondoren etorri ziren Euskal Herrira 7 Europar diputatu presoen egoerari buruzko txostena egitera, ez da gero txosten hori Europan eta zehar mugitu izan dugu, ez? Berdin Europako kartzela sistemen eta baldintzein buruzko txostenean Europako Parlamentuan ia aho batez onartu zena, eta guk landu genuena, guen GLen izenean, eta bi emendakin klabe sartzea lortu genuena, ez? Bat dispersioa kondenatuz eta bestea preso gaixoek libre egon behar zutela esan ez, oso garbi. Printziparen lana eredu bilakatu da neurri batean parlamentuan, eta Parisko manifari begira ere, babes eta laguntza lana ere egin genuen. Lehen esan dut, gatazkaren konponbidean elementu oso importantea daude oraindik lantzeko, eta bada presoen egia da, preso gaixoak bisitatzeko ekimena martxan jarri genuela, Estatu Espainolean lehenengo txandan ez genuen lortu erantzunik, Estatu Frantsesean bai, eta horren erakusle izan zen Martin Andersonek lan emesanera egin zuen bisita, eta orain ari gara bigarren txandarekin eta etxeratekin lotzen nola eta zeinekin. Erantzun positiboren bat jaso dugu Estatu Espainolean, eta balitek Estatu Espainolean ere preso gaixoak bisitatzeko ateak irekitzea ikusiko dugu. Guk ezin duguna egin da agindu bete ezin daitekeen zerbait, eta nik uste bai kontu honetan eta beste batzuetan kontu handiz ibili behar dugula. Ezin dugu agindu beteko ez duguna. Ni badakit Europako Parlamentoan askotan PIS programa eta holakoak aipatzen direla Euskal Herrirako, nik Korina Kretu garapen erregionaleko komisarioarekin bizpahiru aldiz hitz egin dut urte hauetan, eta berak oso garbi izan zuen, Estatu Espainolak eta Frantsesak eskatzen baldin badigute, gu PIS programaren antzeko zerbait bultatzeko prest gaude. Baina lehenengo estatuen filtroak pasatu behar dira, eta horretarako hemen egin behar da sekulako lana, prozesu independentista abian jarri, eta gure helburuak bete. Oso ondo, eta Euskal Herriaren aitortzaren bidean, hurrengo galdera da, zer gertatzen da erabakitze eskubidearekin. Zer egin dezake EH Bilduk Europarlamentuan iritzi korronte hori bultzatzeko, Josu? Erabakitzeko eskubidea beste helburu bat, guk ekimen pila bat antolatu ditugu Europako Parlamentuan, eta azkena orain dela hilabete eskaz, Katalunia, Euskal Herria, Feroe, Kaledonia Berria eta Eskozia elkartu zituenak, ez? Hemendik aurrera zer esparru honetan, aipatu da hasieran, guk prozesu independentistaren nazioartekotzea eta aitortza landu eta bultzatu behar dugu prozeso guztietan. Erreferendum bat antolatzeko puntura iristen baldin bagara, erreferendum horrek aitortza, nazioarteko aitortza auki behar du. Eta independentzia lortzen baldin badugu, independentziak ere aitortza lortu behar du nazioartean. Horrez esan nahi du, estatuen aitortzaz gain, Europar erakundeen aitortza ere errekonozimendua lortu egin behar dela eta landu egin behar dela. Eta horrek eskatzen du jakina lan handia egitea baita Europako instituzioi begira ere. Bakarrik batzuetan eta estaturik gabeko nazioekin batera bestetan. Eta hemen klabea da sinkronizazioa. Estaturik gabeko herriekin sinkronizatzea, eta hori Europako Parlamentuan ere egin dezakego. Bi helbururekin, harremanak eta prozesuak indartzeko, eta gero gure lana, presioa elkarrekin egiteko, alde batetik Madrilekin, Madrilen eta Parisen aurrean, eta hor konfrontazio demokratiko parametroetan da, eta bestetik Bruselan lobby lana eginez, ez? Da gaina sinkronizazio horrez sekulako potentzialitatea du. Egia da azkeneko urteetan Eskozia, Kataluniak eta Flandriak salto kualitatibo handia eman dutela,
baina egia da baita pixka bat beraien aldetik egin dutela, ez? Eta guk oso garbi daukagu sinkronizazio hori behar dela. Bai herri horiekin, Katalunia, Eskozia, Irlanda, Korsika, Flandria eta gure artean. Besteak ahaztu gabe, baina horiekin lan handia egin behar dugu. Eta lobby lana Europar instituzioen aurrean bi helbururekin. Erabakitzeko eskubidea onartzeko edo onartua izan dadin, eta nazio bakoitzaren prozesu konstituienteak aitortuak eta onartuak izan daitezen, eta hor proiektu bat daukagu martxan, estaturik gabeko nazioekin erabakitzeko eskubidearen alde sare zabalago bat osatzeko, ezin du izan betikoak betikoekin biltzea, sarea zabaldu egin behar dugu, eta gero estaturik gabeko nazioentzat protokolo demokratiko antzeko bat egon dadin Europar batasunean, independentzia lortzeko puntura iristen baldin badira, Eskoziaren kasuan bezala, Europar batasunak onar diezaien, Europar batasunan jarraitzea, horrela nahi baldin badute, edo Europar batasunan sartzea. Hurrengo legeldia oso importantea izan daiteke. Brexitaren inguruan, baliteke Eskoziak bigarren erreferenduna ukitzea. Irlandak hurbilago dauka batasunaren aldeko erreferendunaren antolaketa, eta Flandrian ere, eta Belgika osoan hauteskundeak egongo dira Europarrekin batera. Momentun berria sor dezaketean ere, eta guk momentu horiek aprobetxatu egin behar ditugu, horretarako lana indartu egin behar dugu Europan eta nazioartean preste egoteko momentua guretzako ere iristen denen. Osando, Lorena, zurea da hitza? EH Bildu kideok izanek gubiok normala da guztiz ados izatea horretaz, da mezu berbera. Baina, bueno, bai Altiro Spinelik nola Monetek Europa Federala defendatzen zuten, baina herrien Europaz ari ziren, ez estatuen Europaz, herrien Europaz, ez estatuen Europaz. Hala eta guztiz ere, Europa eraiki da, Europako herriei bizkar eman da. Ezinbestekoa da, batasuneko itunak alda ditzagun, oinarrizko eskubidean artean herrien eskubidea sartzeko. Herriek beren buruaz jabe egin eta norberaren etorkizuna erabakitzeko eskubidea sartzeko eta buru jabetzarako prozesu demokratikoei eragozpenak kendua eta bide emateko. Porque es lo que decía Josu, que hay cosas que pueden parecer imposibles, pero yo creo que hay que poner el listón algo para avanzar hacia allí. Evidentemente que nos vamos a topar siempre con los estados. Dice Josu que si el Estado lo deniega no podemos pasar, en el caso de los fondos europeos, naturalmente, pero en casi todos, si los estados no quieren, no se puede. De lo que se trata es de al menos utilizar el Parlamento Europeo como lobby para visibilizar esa negación de los estados, para desenmascarar a esos estados centralistas. Y por eso yo creo, como dice Josu también, que estos 5 años van a ser importantísimos, como ya he dicho al principio en la presentación, porque o se construye o se destruye Europa. Pero el punto, cuando mentabas el tema del Brexit, y ahí está Irlanda, Escocia, el punto clave en el que se encuentra ahora el Parlamento Europeo, la Unión Europea en general, es en el de dar o no dar paso a los pueblos, que era la idea original que tenían Spinelli y desde la izquierda y otros desde el centro, incluso desde la derecha, pero era eso. Y el segundo punto por el que tenemos que luchar es por la Europa social, porque reconstruir Europa abandonando lo social no serviría para nada. El fin último de Europa no es una unión económica, es una unión social, y eso lo tenemos que recuperar. Entonces, decía que ahora en el Parlamento y en la Unión Europea en general, todos los partidos, curiosamente, de derecha, de centro y de izquierda, y igual hasta los de la extrema derecha, solo habría que verlo, quieren un proceso constituyente. Entonces hay que ir preparando ese proceso constituyente para que sea una asamblea constituyente donde de verdad todos tengamos voz. Tuve la suerte o la falta de suerte de seguir la Asamblea Constituyente en la época de Giscard d'Estaing, y allí nos ningunearon de una manera impresionante. Los pueblos no tuvimos nada que decir allí. Ahora es cuando hay que aprovechar esa fuerza emergente que se ve en todos nuestros pueblos para defender nuestros derechos. Y esto está directamente relacionado con el derecho de autodeterminación. Porque ¿qué nos pasa con el derecho de autodeterminación? Que Naciones Unidas sí lo tiene, pero no tiene ningún mecanismo
previsto de sanción para aquellos países que no cumplan con los principios ahí establecidos. Y tampoco se establecen las condiciones para el ejercicio del derecho a autodeterminación. Luego yo creo que este es el momento también, si Europa quiere recuperar su identidad, tendría que liderar ese trabajo, y por eso nosotros proponemos que se trabaje hacia una ley europea que defina lo que es el derecho de autodeterminación en el siglo XXI, fijando las condiciones para que ya luego quedase todo claro. Algunos dirán, es una ambición imposible. Bueno, Spinelli redactó el manifiesto de Ventotene estando deportado y en plena Segunda Guerra Mundial. O sea que yo creo que nada nos impide avanzar con ilusión hacia adelante con nuevas propuestas. Oso ondo, eskerrik asko, eta dagoeneko 3. blokean sartuko gara. EH Bilduk Europako erakundeekin eta eragileekin aurrera eraman beharreko errai sozialaz arituko gara. Azkeneko hilabeteetan 3 mugimenduk edo 3 alorrek garrantzi handia hartu dute, baina bueno, zuek ere beste gai batzuek sartu nahi badituzue, sartu ditazkezue. 3 gai hauek dira feminismoa, jendarte parekidea lortze aldera, ekologia, klima aldaketari aurre egiteko benetako politika eraldatzaileak aurrera eramatea, eta gizarte eredua berrikustea Europa mailan fasismoari aurre egiteko estrategiak eta aliantzak lantza aldera. Kasu honetan, Lorena, 2 txanda aukiko dituzue, orokorrean bat eta bat. Orduan, 3 batera, zuek nahi dezuten bezala, eta beste gai bat sartu nahi badezute ere, zuek ikusi nola landu nahi dezuten. Kasu honetan zu hasiko zara. Eskerrik asko. Bani hasiko naiz feminismoaz mintzatzen. Porque el feminismo no es un tema, no es un tema de debate, no es una moda tampoco. El feminismo es una actitud que es fruto de un cambio de mentalidad. Y eso es lo que tenemos que trabajar y tener muy interiorizado en EH Bildu. El feminismo es abandonar esos hábitos patriarcales. Y digo que lo tenemos que interiorizar todos, mujeres y hombres, las mujeres probablemente quitándonos las gafas que nos hacen ver el mundo a través de este sistema patriarcal y adoptar actitudes sumisas cuando tendríamos que buscar la emancipación, y los hombres poniéndose las gafas de la igualdad para ver el mundo real, no el suyo. Y tienen una labor muy grande que hacer nuestros compañeros, porque ellos son los que debieran tener tolerancia cero hacia tantos y tantos comentarios machistas, actitudes incluso vejantes para su alrededor. Entonces yo creo que, es que es así, las desigualdades no se superarán sin una acción feminista, esto está demostrado. Y es curioso que desde la izquierda incluso, la izquierda incluso no, es normal en la izquierda, pero vamos a decir que nosotros tenemos muy interiorizado en el mundo económico todo lo perverso del neoliberalismo, del colonialismo, del imperialismo. En lo social algo más, pero no del todo, no llegamos a detectar esas desigualdades tan grandes que hay, y no digamos ya en lo que algunos dicen en el ámbito privado cuando no lo es, y luego hablaremos del machismo. Yo creo que de manera voluntaria o involuntaria todavía seguimos siendo rehenes de este sistema patriarcal, y por eso yo creo que hay que tomar medidas activas, porque si no se toman medidas activas entonces nos esperan 200 años hasta conseguir, esto está medido, no es que me lo invente, 200 años hasta conseguir sociedades igualitarias. Y esas fotos que tantas veces vemos, ¿no?, de solo hombres en cumbres, en distintos lugares, no son fotos que salen por casualidad, son fotos que aparecen porque, claro, hay quien habla del techo de cristal, pero es que yo el techo de cristal no sé quién se ha inventado eso, porque el techo de cristal ves lo que hay al otro lado, lo que está pasando es que hay un techo de cemento armado, y entonces, claro, no hay manera de llegar donde muchas mujeres debiesen de llegar en todos los sectores y ámbitos de la vida. Y que conste que en el Parlamento Europeo pasa lo mismo, porque hay un 64% de hombres en la Cámara del Parlamento Europeo. Si no se toman medidas activas, pues seguirá habiendo una mayoría de compañeros y no de compañeras. Entonces hay que hacer iniciativas. ¿Qué iniciativas? Propongo que se haga una ley europea contra el machismo. ¿Por qué? Porque
el machismo es una cosa que se está tratando parcialmente cada Estado a su manera y en diferentes épocas, cuando en realidad ya hay una agencia europea para la igualdad que trata también el tema del maltrato. Yo creo que en el Parlamento Europeo se pueden hacer comparecencias, se pueden hacer informes que den paso a una auténtica ley que uniformice la situación y luego trabajar en otros ámbitos. Después, en la segunda parte, voy a hablar de la extrema derecha, porque la extrema derecha y el feminismo también están relacionados, y eso lo explica muy bien Julen Goikoetxea, donde dice que la extrema derecha surge por esas crisis, ¿no?, que hacen que estemos en precariedad económica y social, pero también es cuando las mujeres están más emancipadas, y lo vemos ahora en todos esos movimientos. La extrema derecha tiene miedo a la emancipación de la mujer, y también por eso creo que juntos, con firmeza, tenemos que luchar contra y ahí hay que hacer autocrítica, que conste, en la izquierda, porque la izquierda yo creo que no ha sabido reaccionar junta, sumando, que es lo que debiéramos de hacer nosotros en Europa, la EH Bildu europea, sumar con otros, con diferentes. Eso es lo que tenemos que hacer para decir tolerancia cero, y no pasarán ni en las cuestiones de maltrato ni en las cuestiones de la extrema derecha. Hay que desenmascarar con firmeza a la extrema derecha, y luego hay que trabajar todo lo social, porque de eso se aprovecha la extrema derecha. Bale, Josuri hitza eman baino lehen, galderak badituzu eskertuko nizueke idaztea banatu zaizuen paperean, ze orain pasako dira galdera jasotzea. Josu? Bueno, errail sozialean aipaturiko 300 bisitari pasa horiek batez ere errail sozialean etorri dira Europara, batez ere feminismoan, ekologian eta gero gizarte ereduan eta fasismoaren aurkako erantzunean. Feminismoan guk hasieratik sartu ginen buru belarri Europako Parlamentuko gainerako feministekin ekimena kantolatzera, hor talde lana egitera, guen jelen bereziki, baina ez guen jelen bakarrik. Egia da guen jelen ekimen asko bultzatu ditugula feminismoaz, emakumeen aurkako bortxakeriaz, autodefentzaz, martxoaren 8 bueltan, bereziki lan hori egin dugula, guen jelen barruan, Molin Bjork suediarrarekin, Europako Parlamentuan erreferentea dana kontu hauetan, eta gero bide batez, Euskal Herrira ere etorri zana, presoen txostena egitera, eta jakina ekimen horietan Euskal Herritik ekintzaile eta EH Bilduko kide asko hartu dute parte. Esan bezala ez bakarrik ezkerreko taldearekin, Berdeetako Terri Rainke edo sozialdemokraten Maria Arrenarekin ere egin izan ditugu gauzak. Kontu honekin bada beste elementu bat, niretzako importantea dena, eta errefusatuen kanpalekuetara edo bideetara atera garen bakoitzean, Molin Bjork honekin eta Cornelia Ernst Dilinkeko buruarekin beti landu dugun hildo propio bat, ez da, emakume errefusatuei buruzko egoera aztertzea eta hor lan propio bat egitea, eta kontu honekin ideia bat ere bota nahiko nuke, eta da emakume independentisten sarea sortzea hemen, eta gero Europa mailan sare zabalago bat eratzea, batez ere estaturik gabeko nazioetan. Ekologia ipatuko da? Bai, ekologia. Nik egia da gauza asko egin ditugula baita guretzako frakina, garoña, energia sostenigarriak, klimaren aldaketaren aurkako lana, oroar, lehentasuna dala, ekonomia zirkularra bereziki lankarga handia eskatu diguna, Aitzi Berri eskatu diona, eta gure lankargaren zati handi bat janduena. Baina inpresioa daukat baita Euskal Herria Bilduk askoz arreta gehiago eskaini beharko liokela honi, gure ezaugarri berde hori potentziatu eta indartu egin beharko genukena. Alde batetik ezker eraldatzailea gerelako, eta hori egin behar dugulako, eta bestetik ikuspegi egoista batetik ere hauteskundei begira ere komeni zaigula iruditzen zaidalako, ez? Eta gero beste kontu bat, Europako Parlamentuan Europako esperientzia eredurik aurrerakoienak jarraitzeko eta ezagutzeko aukera dugu, eta ona ekartzen segitzen jarraitu behar dugu, eta ona ekartzen jarraituko dugu, ez? Gizarte eredua o bigarren? Bai.
Bai, Lorenari emango diotitza eta eskatuko dizuet 3. bloke hau bukatzea eta zerbait gehitu nahi badezute, ja azkeneko txanda hau ere erabiltzea 3 minututan eta horrela galderen txandara pasako gara ja ordu bete daramagulako. Eskerrik asko, Laia. Jasangarritasun ekologikoak eta jasangarritasun sozialak elkarren eskutik ibili behar dute nahita ez. Hau da, transizio ekologikoa eta justizia soziala aberastasunaren birbanaketa teknologikoa berrietan, hezkuntzan, osasungintzan, gizarte babesean inbertitu ahal izateko. Eta birbanaketaz ari garelarik, aberastasun materialetik haratago, lan orduteagaren, aiziaren, gure gizarten bizitza demokratikoan parte hartzeko denboraren birbanatzeaz ere ari gara. Zelan ez hitz egin hortaz ikus molde feministatik ere bai. Aldaketa klimatikoaren ondorioek gehiago eragiten dute emakumeongan. Migrazio fluxuak aldatzen doaz, ein batean aldaketa klimatikoaren zioaz. Aldaketa klimatikoa zuzenean lotu behar zaie giza eskubideei eta garapenari. Y si hablamos, no nos da tiempo, pero luego si queréis abundamos más en el tema de la extrema derecha y de cómo combatirla, pero pasando al tema de la ecología, la transición ecológica realmente creo que va a ser la próxima revolución. La transición ecológica lo va a cambiar todo y por eso queremos impulsar una ley sobre la transición ecológica. ¿Por qué? Porque todo el mundo está interesado, la empresa está muy interesada, nosotros tenemos que luchar por los derechos sociales de los trabajadores, tenemos que velar porque ese progreso que vamos a conocer muy pronto no lleve a una pérdida excesiva de empleo. Si hay pérdida de empleo lo tendremos que recuperar de otra manera. Eso hay que verlo también a través de una ley de la transición ecológica. Porque se necesitan muchas inversiones, se necesitan invertir para tener productos sostenibles, sobre todo se necesita también para cambiar las nuevas pautas de consumo, porque si lo vemos nosotros, en Zarauz, por ejemplo, nos pasaron una nota el otro día, no estamos reciclando bien, reciclamos lo orgánico y lo metemos en una bolsa de plástico, es que eso se aprende y para eso necesitamos contratar a jóvenes para que expliquen, ya se me ha acabado el tiempo. Pues sí que ha durado poco. Bueno, no importa, os lo cuento todo hay muchas iniciativas, ya os he hablado de la economía circular, del agua, de los glifosatos, todo esto lo tenemos que trabajar y además copiar ejemplos buenos como el de Manresa, esos 600 personas que en un día se pasaron de las eléctricas habituales a eléctricas sostenibles. Yo creo que hay ejemplos puntuales, claros, desde la base, desde abajo, que tenemos que impulsar dándole visibilidad en Europa para que haya ese movimiento. Y no terminaré sin hablar de la sociedad civil, porque nosotros aquí, en muchas cosas, hemos sido, con nuestra manera de ser, del cooperativismo, del auzolan, hemos sido precursores. Y eso también lo tenemos que traer y llevar a Europa. Josu. Bueno, nik gizarte ereduez hitz egingo dut, bloke honekin bukatzeko. Egia da, pertsona migratzaile eta refuxiatuen etorrera aprobetxatu duela eskuin muturrak bere erasoa edo gorakadari eusteko, baina fenomeno aspaldikoa da eta austeritatearen politikak ere erabili zituen eskuin muturrak burua altxatzeko eta oso nabarmen esango nuke. Eskuin muturra bete gabe gelditzen diren espazioak betetzen ari da Europa osoan. Eta guk, eskerrak, espazio horiek guztiak bete egin behar ditugu. Jendearekin egin behar dugu lana, espazio horiek guztiak bete, eta hor, jendearekin batera, erreferentzia bihurtu. Eta nik uste horrek, lan horrek Euskal Herrian ere zentzua duela eta egin behar dugula. Europa mailan fasismo emergentearen aurkako borroka eskerraren lehentasuna izan behar da, eta hori da bultatzen ari garena eskerreko talde guztiekin, alderdi eta alderdi aurrerako guztiekin Europa mailan. Egia da, jakina, pertsona migratzaile eta refuxiatuen kontuan guk ere lehenengo lerroan egon behar dugula. Kanpoko mugen militarizazioa salatuz, jatorrizko herriekiko beste kanpo politika bat exigituz, eta gero, hemen bertan, harreran eta konbibentzia ereduetan abanguardian jarriz gaure burua, ez?
Baina horrekin batera, gizarte ereduaz ari garela nik uste komeni zaigula baita perspektiba ez galtzea. Alegia, debatea herritarren eguneroko erronkatan jarri behar duela Euskal Herria Bilduk. Etxe bizitzak, aurrak izateko baldintzak eta baliabidea, proiektu pertsonalak, pentsioak, hezkuntza eta osasungintza. Nik uste debate horiei behar bezala heltzen baldin badiegu, erronka horiei behar bezala erantzuten baldin badiegu, hemen Euskal Herrian, Euskal Herria Bildu zerbait haundia izango dela. Oso ondo, orain galderen txandara pasako gara. Ez dakit ja jaso dituzuen, bai. Bai, eskerrik asko. Bale, bueno, txanda bat eukiko dezute kasu honetan ere, bi galdera egingo ditugu eta gero ja itxi egingo dugu saioa. Orduan, galdera honek esaten du, Europako Parlamentuan zein taldetan egon beharko luke EH Bilduk. Letra ulertzea kostatzen zait pixkat, baina bueno, zein taldetan egon beharko ginateken eta zeinekin batera, BNG-arekin edo bueno, egon hauetan asko hitz egiten ari da prentsan horren inguruan, orduan, kasu honetan, Josu. Euskal Herria Bildu nahi duen lekuan, nik uste zintzo esan da asmatu egin genuela. Euskal Herria Bildu 2014an erabaki zuen GUNGL-en sartzea, ezkerreko taldean sartzea, eta alen kide independente bezala lana egitea. Alegia, GUNGL-en diputatu bezala egotea, baina harreman privilegiatua eta lan estua alerekin egitea. Eta hori nabarmen da urte hauetan egin duguna. Nik uste ezkerreko taldean oso posizio ona dugula, nik uste indartu atera dela Euskal Herria Bildu bera ere, baina indartu atera da kapaz izan garelako baita alerekin egin dugun elkarlana, eta bukaera aldera gero eta estuago egiten ari garena, hori indartzeko kapaz baldin magara, eta beste talde politiko batzuerekin ere, elkarlan hori sakondu egiten baldin badugu, orain arte egiten ari garen moduan. Lorena? Bai, eskerrik asko galdera egiteagatik bai, arrazoi du Josu. 2014an aurrekoiak izan ginen, eta lehenengo aldiz egin zen akordio bat egin genuen. Pixka bat zubilana egiten bi talden artean. Zergatik, gu argi daukagu gure futbol zelaia non dagoen. Futbol zelaia da, autodeterminazioa eta eskerra. Eskerretik eraiki behar dugula Europa berria eta Euskal Herria berria baita. Beraz, hau da gure zelaia, futbol zelaia. Gero, jokalariek, honenekin eta gugatik gertuenekin lan egingo dugu. Hori ziur izan, baina gero, también tengo que deciros que todas las legislaturas, por desgracia eso es problema de la edad, pero todas las legislaturas empiezan con grandes y largas discusiones sobre cómo se van a configurar los nuevos grupos políticos. Para eso hay que esperar a las elecciones y al resultado de las elecciones, porque estas elecciones también son diferentes, hay nuevas formaciones políticas, unas que suben, otras que bajan, de Italia, más a la derecha, más a la izquierda, a la extrema derecha. Habrá que ver cómo queda la configuración global. Pero lo importante para nosotros es buscar grupos políticos que nos den plataformas fuertes para poder trabajar y poder aprovechar todos los recursos que da el Parlamento Europeo. Y además de los grupos en los que podamos aterrizar, como ahora en 2 al mismo tiempo, existe toda la posibilidad de plataformas abiertas que ha comentado Josu, que he comentado yo también, que no solamente pueden ser sobre estos temas, sino sobre cualquier tema. En nosotros está, y desde luego las mujeres nos tenemos que unir en el Parlamento Europeo. Todavía no hay gran visibilidad. Hay una comisión de la mujer que hasta la querían quitar. La comisión de la mujer, la de pesca, la de cultura, son siempre las mismas, las que se quieren caer de la mesa. Pues no, esas son importantes y muy importantes para nosotros y por eso hay que estar allí. Bigarren galdera horrekin erlazionatuta dago, zenbat emakume dago Europar Parlamentuan, dago parekidetasunera iristeko helburuarekin
programarik edo legerik, eta zeintzuk bultzatuko zenituzkeen Europarlamentutik. Bueno, pues eso depende de los gremios. En el Parlamento Europeo, intérpretes, casi todas mujeres. Eurodiputadas, pocas. Pocas, porque eso depende de los estados primero y de los, más que de los estados no, porque ese es el número, depende de los partidos políticos, del esfuerzo que cada partido político quiera hacer. Y de dónde coloca a las mujeres también, porque pasa como es que el Parlamento Europeo no es diferente de ninguno de los ámbitos en los que nos movemos nosotros. O sea, quién está arriba, quién está en medio y quién está abajo. Pues abajo muchas mujeres, en medio algunas y arriba muchas menos. Si ya os digo, basta con mirar las fotografías y para eso, claro, que tiene que haber medidas. La Comisión Europea, y hay una comisaria para la igualdad, sí que ha sacado muchas directivas y cuando antes hablábamos de lo social, el problema que tenemos con lo social es que depende de que los estados lo quieran cumplir o no. Por eso volvemos al principio que lo que queremos nosotros es un estado en Europa que nos permita dar visibilidad a esa confederación que queremos construir en Euskal Herria. Pero para contestar a la pregunta, eso depende de cada uno. Y ese esfuerzo o se hace o de aquí a 200 años seguimos hablando. Josu? Bai, datu orokorra Lorenak emandu hasieran, ezkerreko taldean, bai, emakume gehiago dago gizonezko baino, eta gero egin barko genuken lana egindakoan sakontzeaz gain, nik uste, Euskal Herria Bilduren emakumen taldeak markatu behar duela hor hildoa, eta ikusi momentu bakoitzean zeman behar dugun Europara, eta baita Europatik zekarri behar dugun, ez? Hau talde lan bada da, Euskal Herria Bildu markatzen ditu hildo nagusiak, eta guri tokatzen zaigu lan osagarri hori egite. Bueno, dagoeneko iritsi gara saioaren amaierara, oso labur nahi badezute itxiera eman eta horrela bukatuko dugu. Bale, banik, 3 elementu aipatu nahiko nituzke, bat, oraintxe aipatu dut, garbi eduki behar dugu Euskal Herria Bilduri dagokiola legaldi berrirako helburuak eta lehentasunak finkatzea, gero urtetik urtera aztertu egiten direnak, egokitu egiten direnak, eta betetzen dijoazten einean berriak markatzen. Guk, esan dudana, Europako taldea ez da ente isolatu bat. Guk laguntzen dugu horretan, baina garbi edukita Euskal Herria Bildu markatzen dituen helburu eta lehentasunei erantzuteko gaudela. Beti ere, perspektiba Europar bat emanez, errail bietan, errail sozialean eta errail nazionalean. Konponbidean, gauza importantea ditugu oraindik egiteko, presoen kontuan, esan bezala, bide berriak ireki behar ditugu eta bide lagun berriak sarea zabaldu behar dugu hor efektiboagoak izateko. Eta prozesu independentista bukatzeko. Prozesu independentista hori elikatzea eta prozesu horren fase guztien nazioarteko aitortzaren aldeko lana oinarrizko bete beharra da guretzat. Hau, jakin arnaz, luzeko lana da, eta azkeneko urteetan, hamarkadetan esango nuke, egindako lanak ekarri gaitu ona. Eta gure erantzukizuna da baita Euskal Herria eta Euskal Herriaren aldeko borroka leku hobeago batean ustea orain egiten dugun lanarekin. Hori guztia, eta izango dugun gizarte eredua jokoan daude, orentxe bukatuko dut. Hor, jakina, denon bultzada behar dugu horretarako, nire erabateko konpromisoa badaukazue lanerako, esan dudana, harreman sarea indartu egin dugu, jende gehiago ezagutzen gaitu, jende gehiago ezagutzen dugu, ate berriak irekitzen ari dira, eta ni ate berri horiek irekitzeko laguntzen presnago eta horregatik erabaki eta orkeste eskerrik asko. Mila esker, eta orain Lorena zure txanda. Eskerrik asko. Europar batasuna ez da inolako oasia, eta guk nahiko genukenaren antzik ez dauka orain. Ez da perfektua, baina aukera eskaintzen ditu eta gure eginkizuna da aukera guztiak probestea. Hau da gure helburu zuzena. Euskal Herritar guztien eskubideak Europako Parlamentuan defendatzea. Berdin du EH Bilduko militante izan ala ez. Gurea ez delako klientelismoa. Gurea herri ikuspegia delako hemen eta Bruselan. Herri hau justuago bihurtzeko gobernatzeko aspirazioa
badugu. Goazen, aukerak dauden lekutara justizia horren bila. Alternatibak eskerretik etorriko zaizkigu, gizarte zibil antolatuaren eskutik, eragiletatik, sindikatuengatik. Bide batez, emakume ugari daude mugimendu honen aurrean. Emakumea naiz, eta mende honen iraultzarik garrantzitsuena gure gain hartuko dugu emakumeok. Borroka hau, gure askatasun propiok haratago eramaten dugula alegia. Angela Davisek dioen bezala, ez nabil aldatu ezin dezakedana onartzen, onartu ezin dezakedana aldatzen baizik. Jean Monneten esanetan, gizakiek aldaketa beharra dagoenean soilik onartzen dute, eta beharra krisialdean soilik onartzen dute. Baliatu dezagun krisi hau Europan urratz sendoak emateko, Euskal Errepublika konfederatuaren bila. Altiero Spinelik argi zuen Bentoteneko manifestuan, egin behar den bidea ez da erraza, ez ziurra, baina egin beharrekoa da eta egingo dugu. Nere lana fiskalizatzea eta aldiko balantzeak egin daitezen konpromisoa hartzen dut. Denon ordezkaria izanez, bilgunekin harreman zuzenean egoteko konpromisoa hartzen dut. Dagozkigun gaiak elkarrekin aurrera ateratzeko. Boska eskatu behar dizuet, baina zuen konfidantza da benetan eskatu nahi dizuedana. Konfidantza hain zuzen ere Europako Parlamentuak Euskal Herriarentzat ematen dituen aukera guztiak aprobetxatzeko. Eskerrik asko. Mila esker Lorena eta mila esker hurbildu zareten guztioi. Eta saioa amaituta gogorarazi bozkatzeko epea ostiral honetan irekiko dela gauerdian, hilako 23, eta igande gauerdira arte luzatuko dela hilako 25 arte. Bozkatzeko plataforma erabili dezakezue, elkarrekin.ehbildu.eus, eta larunbat honetan ere, hilaren 24ean, Hego Euskal Herrian eskualdez eskualde bozkatzeko gune batzuk jarri dira, bilguneak eta bestelako gune batzuk, informazioa emailez helarazi zaizue, eta bertan bozka presentziala emateko aukera egongo da. Eta besterik gabe, mila esker Lorena, mila esker Josu, eta Gabon pasa.